Memoriari eta iraganari keinu eginez, Toberaren hotsarekin abiatu dute aurtengo Nafarroa oinez iragarriko duen kanta. 100 herrikidek baino gehiago hartu dute parte ekoizpenean, eta Lesakako Tantirumairu ikastolak berotasun hori doinu eta irudietara ekarri nahi izan du. Gaur aurkeztu dute Bikin batin kanta bera, eta bideoklipa ere Iruñean. Ibilbide historikoa izan da sormen lana, iragana eta oraina batu dituena. Ez ditu arotzena bertsolari lesakarrak sortu ditu hitzak. Keinu handiz daude ibilbide horreri. Dena den, leloan batez ere, errepikan, errango genuke, bai Nafarroako leloa, bai Tantirumairu, Euskararen berreskurapen alapizkot, horreri egin nahi izan du diot keinu bat. Eta bukatzeko erran, orokorrean, badagola hausunarketa bat, zer nahi dugun izan gaur egun, nora joan jakiteko, gibelera begitzea, ze izan garen, edo bentsatu ulertzen saiatzea ezagutzea, eta ulertzen saiatzea importantea delako nora joan jakiteko. Zer izan nahi genuke orain, oroimen bagina. Amaia Eneterreaga eta Beñat López ikasleoi lesakarrek jarri diote ahotsa bestiari, musika Igor Zeietxeak, eta Xumar Altzugaraik izan du abestia irudiz jantzeko ardura. Ikasleo bezala Tantirumairu izautzen duna badakik ingurun kriston espazioa dago, naturakin elkarbizitzeko eta bar, eta orduan islatu nahi nun pixko bat hori, ez ikastolak ez direla bakarrik matematika eta inglesa ikasteko lekuak, ikaste prozesu hortan aurrek ere ikasten dutela ondokuekin sozializatzen, ikasten dutela bere buru ezautzen, naturakin natura respetatzen eta hainbat gauzaz. Eta hori dena lotu nahi nun aurrek berez, niri dutzen zait, aurrek berez duten bizipozakin, duten jakin minakin eta sortzeko gaitasunakin, ez? Urriaren 15ean ospatuko da Nafarroa oinez Lesakan, Tantirumairu ikastolako lehendakari Amaia Laserasek azaldu du arrazoi nagusia. Gure ikastola, Tantirumairu ikastola momentu enten iki gelditu zen. Horren dela 42 urte abiatu zen, 7 ikasle zituela eta gaur den egunin egundik gora ditugu. Eta dakizuen bezala hezkuntza beharrak aldatu dire eta gaur egun ditugun espazioa ez dire gugu nahi bezain egokiak, behar horiei erantzuteko. Eta gure eraikinak, gaurko eraikinak zabalkuntzarik onartzen ez duenez, haren onduan bertze bat eraikin nahiko genuke, eta horretaz baliatuko dugu Nafarroa oinezetik lortzen dugu laguntza.